Taldetan datoz pertsonak Patroi berdinez moztuak Zerbait egiazkoa bereiztuko altzenuke Haien plan ilun baten panpinak Esan nona maitzen den Bueno, Fundizio Fest aurten bigarren aldizingoa, bada Zestuko Gazte Asanbladak eta Fundizio Musika Elkarteak elkarlanean iteun ekintza bat, herriko musika indartzeko, aurtengo lema izango da herriko musika indartzeko gaztetxea zentrora, gaztetxeakin elkarlanean, gaztetxeak esku artean dakan proiektu hartuta. Baita ere, herrian sortu dian taldea bultzada bat emateko areto berri bat sortzea aldea, musika horrei bultzada bat emate aldea, esan deten bezala, eta gehiago, ez dakit, egitara izango litzake arratsaldeko 5etan kontzertu hasita gaztetxean No Place igitaia eta Habemos Papan. Gero 8:30 Lajaian Rukula taldia eukiko dugu. Gero 10:00 plazan eukiko iteu Trini Fox, Joseba Irazoki eta lagunak, eta Espalak. Eta gero bukatzeko izango litzake Arkupetan DJ HGS eta Alejo. Eta gero baita ere azpimarra herriko taberna danan laguntza eduki deula hau festival hau organizatzeako momentuan. Eta bueno, asko eskertzala eta animatzeko, giro jarrangoala eta